Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Izeba de tren gutuna. Pello kopetilun dabil azken aldian. Heidi pitxin zaintzen ibili da gauta egun eta ez dio mendira lagundu. Triste dabil Pello bakar-bakarrik. Pello! Hago pixka batean! Emango dio gutun hau almendiko zaharrari? Bai, emango dio. Mil esker. Ez zaikaztuko, ez da? Ez. Aizak. Benetan eskertzen diat, Pello. Horrela ez diate txolaraino igo beharrik, ez da gure zaharraren kopetilun itxusia ikusi beharrik ere. Ema jok iritsi orduko, agur? Bai. Heidi, ez zazu egan egitera behartu. Bere kasa egingo du garaia iristen zaionean. Oso txikia da. Tori. Haupa, onaino iritsi da. Zoragarria da, tarte handia dago handigona. Aitona, laster lortuko du. Gure pitxinek guk uste baino lehenago lortuko du. Bai, umea, zure laguntzarekin dudarik gabe lortuko du. Baina, utzi ozu atxeden hartzen noizean behin. Tira, pitxin, saiatu berriro. Elurtxo, ez zaitez joan, Heidi nahiago du pitxinekin etxean gelditu. Elurtxo! Pello! Pitxinek egan egin du, badaki egan. Ikusten duzu? Ikusten? Heidi, gaur ere etzara mendira igoko? Pitxin! Arraio pola! Da, guazen ba. Pello! Ze pitxin eta ze txitxin! Ez dago besterik mundu honetan, ala zer?
Sartuta nago! Zaharraren gutuna, ematea ahaztu zait. Itxaro idazue hauntzak! Hau dena Heidiren erruz gertatu zait, berak du erru guztia. Aitona, mendira noa pellorekin. Emaidazu bazkaria. Mugi, Aitona. Pitxin bakarrik utzita? Ez, nirekin doa. Orain badakiegan. Bizkor, Aitona. Pitxin aurki egingo duzu egan txoriaien antzera, ikusiko duzu. Orain badakizu egan gelditu gabe. Oso gertu gaude, goazen! Bello! Bello! Heidi data! Bello! Bello, pitxin nirekin etorri da, zugana doa hartzazu, Bello! Hando ikasi du egan orain gelditu gabe egiten du, ikusi duzu? Zergatik ez didazu esan etorriko zinela? Jakin izan banu itxarongo nizun. Zergatik zaude haserre? Pello! Begira honi, lehen aztu egin zaitzure aitonari ematea. Eta zer da? Gutun bat. Ai, arraiopola, hau burutxarra. Ui! Ai. Tira, berdin dio, gero eman beharko diot, jaisten garenean. Ezin dut besterik egin. Hemen txedut bazkaria. Tori. Gazta puskandiak eta ogia ere bai. Niretzat. Bai, jakinanik ezin duten denaian. Arraiopola. Atsegina da. Egin egan, pitxin! Mugi egin egan! Aurrera, pitxin, aurrera! Ederkizo zurrunago orain! Pello oso pozik dago, Heidi mendira itzuli data. Eta ez bakarrik Heidik gaztabuskandiak ematen dizkiolako. Baita Heidirekin oso gustura ibiltzen delako ere, batetik bestera. Gaur, dena bere onera itzuli da, eta Pello zoriontsu da.
Gabiraia! Heidi, Gabiraia! Hartu pitxin bizkor! Zeba! Zatoz ona pitxin! Bizkor, Heidi! Bizkor hartu pitxin! Ai! Jo, hau mina! Pello, ondo zaude? Bai, arramazka txiki bat bizkarrean. Gabiraia naiz. Pello! Arraio pola? Mila esker, Pello, oso indartsua eta ausarta zara. Ara, zertzen hori? Nire sabela utxutxik dago, goseak amorratzen nago. Ni ere goseak nago, goazen bazkaltzera! Pitxin ere goseak dago! Ai, orain oso lasai zaude, baina Gabiraiak irentsi zaitu ia, ikaratu zaitu, Maitagarria da. Goazen! Mugi? Bai! Elurtxe falta da! Txuri eta Odei ere desagertu dira, ikusi dituzu. Ez? Ai! Elurtxo! Txuri! Odei! Ez daude inon! Zu gelditu hemen haien bila joango naiz. Ni zurekin noa! Txuri! Odei! Elurtxo! Elurtxo! Odei! Txuri! Elurtxo! Gauza ikaragarri bat gertatu da aurrak pitxinekin jolasten zebiltzan bitartean. Txuri, Odei eta Elurtxo galdu egin dira. Elurtxo! Txuri! Galdu egin dira. Han behan gatzaporeko arkaitz batzuk daude, Heidi. Ara jaitsiko ziren agian. Bai, agian. Goazen! Lainoa dago, bizkor, goazen! Arraioa, lainoa gero eta itxiago dago. Odei! Elurtxo! Oso urruti daude gatzarkaitzak. Hemen inguruan behar dute. Ez dira ikusten ba. Txuri! Elurtxo eta ez ziren onaino etorriko nik uste. Ze egingo dugu? Ikaratuta nago.
Ez dizut ba esan mendigailurrean gelditzeko? Pello! Itxaron, Pello! Non zaude? Hemenago! Hau guztia pitxinen erruz gertatu zaigu. Txori hori besterik ez duzu buruan. Ez azerretu nirekin. Ixo. Elurtxo! Hona etorri dira bai jakina. Heldu ondo nire eskuari, guazen. Bai! Elurtxo! Txuri! Otei! Elurtxo! Ai, Elurtxo! Heidi, ez zaitez nigandik aldendu. Ez! Ez duzu zertan beldur izan. Pelloren atzetik joan besterik ez daukagu bestengana iristeko. Oh! Ze gertatzen da? Ez dudara zubia inondik ere ikusten. Zer? Nondik joango gara orduan hemendik? Ez, bidea galdu dugula uste dut, Heidi. Ai! Zer egingo dugu, atzera egin? Ez da pentsatu ere arriskutsua da. Hobe dugu orain geldirik egon. Atxeden hartuko dugu. Honelako leku batean? Eta zergatik ez? Ondote daude beste hauntzak. Entzun didazu? Kezkatua nago, baina ezin dut besterik egin. Pitxin, zer duzu orain? Lambro da! Lambro zaunkaka! Lambro! Hementxe gaude! Hau poza! Ai! Azkenean iritsi gara! Agurea! Aitona! Eskerra. Aitona! Lainoa trinkotzen ari zela ikusi dudanean, zuen bila irten naiz. Ze den montre gertatu zaizue, generala. Ara, Txuri, Odei eta Elurtxo galdu egin dira, eta... Peliok ez du inolako errurik, abiraiak eraso dio pitxini eta orduan ba... Eta haren atzetik joan zaretela esango nuke. Peliok pitxin salbatu du, oso ausarte izan da gabiraiak jantzuen iaia pitxina itona. Bai, ulertzen dut. Goseak egongo zarete. Etzen uten ezer jango, ezta? Hartzazue. Oraindik ez dugu bazkaldu, ez da, Pello? Pello!
Habil kontuz, generala. Itoko aiz eta bestela horren bizkor janda. Ez aliat esan. Pelio tripontzi hutsa da, arrapaladan jaten du beti. Arraiopola, berriro aztu zait. Barkaidazu, herriko postariak gutun bat emateko eskatu dit. Niri? Tori gutuna. Deteren nada. Zena jote du orain. Lambro, ondoloin Aitona. Gaur oso nekatuta zaude. Ondo egingo duzu lo, Heidi. Bihar arte, ondoloin. Lanean nabil eta osasuntxu. Frankfurt oso hiri ederra da. Nik espero dut egunen batean, Heidien iloba maiteak hemen ikasteko aukera izango duela. Aitona! Ze behar duzu orain? Ze nahi duzu? Gaur mendian ikusi zaitu danean izugarrizko poza sentitu dut, Gabon! Heidi. Gutuna, Heidi Aitonarenean utzi zuen izeba deterena da. Gutunean dio egunen batean Heidi irira eramateko itzuliko dela. Aitonak hala ere ez dio jaramonik egin paperak dioenari eta sutara bota du. Heidi pertsona garrantzitsua da orain Aitonaren bizitzan eta ez du inola ere beste inoren eskuetan uzteko asmorik.夏も終わりに近づき、山の生活に馴染んだハイジはペーターに負けないようなヤギ飼いになろうと思い始めます。おじいさんの真似をしてヤギの乳を絞ってみますがうまくできません。またペーターのように口笛を吹いてヤギを集めようとするのですが、出るのは変な音ばかり。そんなある日、いつものように山に出かけたハイジは急にお腹が痛くなったペーターを前にすっかり慌ててしまいました。次回は響け口笛、お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat.